Udal merkatuak gaur goizean zabaldu ditu ateak. Bi urtetan zehar bere barrenean lanak burutu ondoren, txukun eta dotore aurkeztu digute gaurkoan udal ordezkariek udal merkatu berria. Lanak luze joan dira, baina emaitza ere dotore geratu zaie. Herritarrak hala zioten behintzat gaur goizean bertaratutakoan. Postuak gehienak beteak dituzte eta baserritarrak ere euren lekuak dagoenekoz nun dauden ezagutzen dituzte. Beraz, gaurtik aurrera udal merkatura joan eta herriko bihotzean dagoen gune honek bizia emango dio alde zaharrari. Goiz honetan ekitaldia ohikoa den bezala aurresku batekin hasi da. Udal ordezkariak eta baita ere eurekin merkatuan protagonistak izango diran dendari eta baserritarrak agurtu dituzte dantzari hauek eta amaieran alkateak ongi etorria eman die bertan bildu diren guziei bereziki zorionak emanaz hau guzia aurrera eramatea posible egin dutenak. Langileak, dendariak, udal teknikariak eta abar. Martxan da beraz merkatu berria eta jendearen ikusmina sortu du gaurko honetan. Horien artean Carlos Arguiñano, sukaldari ezaguna ere topatu dugu. Merkatu berria oso ondo iruditzen zait nahi. Zeratik, ni pentsatzen dut herri guztiak nahigo zutela Zarautzek bezala edukitzea merkatu berri bat. Merkatu berri bat da gauza oso garbia, selekzionatua, hemengo baserritarrak bere produktuakin, gainetik arraindegiak, garagitegiak, kafetegia, gosaltzeko tokia, eta dauka diferentzia handia supermerkatu handiakin. Hemen etortzen zian gure amak erosketa egitea. Gero etorriko gu, eta nik hau semeak ikusi ditut hemen. Horrek zer esan nahi du, hemen erosketa aparte amistea dauzkazula. Baserritarrak betikoa dira, eta produktu freskoa ehunekoa elkartzen dute, eta hori kriston bentaja da sukaldean ibiltzea ganantzako. Nik uste dut igual hau herriek behar duen gauza bat dela, ez? Nahi eta nahi ez. Hau beharrezkoa da, eta oso ondo egin dute. Dirua gastatu dute, baina oso ondo egin dute. Ostalaritza eta merkataritza zinegotziak Rafael Olaizolak ere noski hitz batzuk eskaini dizkigu. Pozik zegoen, buruneke asko sortu dizkio zinegotziari azken hilabete honetan udal merkatu berriak, baina azkenean zabalik dago eta hori noski pozteko arrazoia da. Bueno, oraindik detailetxo batzuk falta dira, eh? Zorionak, hor bertako postutan lanian ibilian horientzako da zoriona zetikan. Azkenengo hilabete osoan jardundia, egunero, gremioak, astebukera hontan ere deskantzatu gabe postuak generoa montatzen, osea que zorionak bertan lana egin behar duen jendeai eta benetan esfortzu izugarria egin duela eta orain. Ba, ber, suerte pixka daukaten. Baina zuk ere zure departamentutik egin duzu lana eta egin duzu egon zate hor hilabete hauetan, ba, begiratzen obrak eta kontuan ibiltzen, ez? Bai, gestioa asko egon da, gertatzen da, ba, ematen du ezetz kanpotikan, baina barruan gestio pila dago. Eman bartzaie bakoitzai puesto bana, edo hiru o bi, segun nekazari bakoitza zenbat eskatu ditun, gero subastak eta hori berriantzako ere jartzeko, ba, lan asko egin behar izatea, gero publikatu, idatziak egin, gauzak behar dan bezala egoteko, eta gero hori, Iberdrola dala, AH enpresakin ere zenbait detaile, gero Altuna Uriakin ere zenbait gauza hor, merkatu plazako erabiltzaile berriei ere moldatzeko beraien eskaeran aurre. Orduan, bai, baita ere gestio udaletxetikan, gestio aldetikan lana handia egon da, eta eskertu behar da udaletxe bertako langilei, izugarri saiatu direlako azkenengo hilabete hauetan. Ze merkatu mota ikusten dugu hemen Zarautzen? Bai, betiko merkatua, bai, baina igual pixkat modernagoa daka, o gauza hola berrikoa, ez? Bai, hemen beti urteak pasatzen dian bitartean, ba, baita ere modernizatu egiten dira gauzak, ezta? eta bai, osasun sailatikan ere zenbait kondizio berrik egoten dira, bai arraia eta bai haragia tratatzeko garaian, ba, ja neurri zorrotzagoak izaten dira, orain dela 50 urte jartze zian haragiak eta, ba, bueno, hor airian, ezta, ba, kanpoan, eta gaur egun, ba, jarri behar dira kristal baten atzian, hotzakin denbo guztian, eta orduan zentzu horretan detaile askotan, ba, eguneratu egin da postu bakoitza, ezta? Eta esan behar da, ba, bueno, postu gehienak, gehienak ez, orain arte eta jarri duen guztiak, gehienak esaten dut, oraindik postu batzuk falta dialako, baina postu guztiak orain arte, ba, azkenengo legeen araberako postuak prestatu ditue. Por cierto, hablabas antes de los puestos nuevos que quedan, los que quedan todavía por subastarse. ¿Cómo está ese tema? ¿Que hay alguna novedad? Se han subastado dos veces los puestos, dos veces, y la verdad es que no ha tenido mucha repercusión en interés de la gente, ¿no? Sí es cierto que 5 puestos nuevos ya hemos conseguido adjudicar, pero nos faltan 2 puestos. Los 2 puestos, en uno, en el momento hemos montado una estantería de turismo para que, bueno, no estuviera vacío, y con la persiana bajada pues hacía un poquito de, en fin, ¿no? Un poquito de vacío, y entonces ese puesto termina la subasta el día 29. Esperemos que la gente se anime. Tenemos conocimiento de que algún floristero o algún bacaladero anda por ahí, entonces tiene tiempo para presentar su propuesta el día 29. El trámite es muy sencillo, no es más que aparecer en la oficina y presentar un par de documentos. Y el otro puesto que nos queda, que es el número 3, el más pequeñito de todos, pero el más coqueto, bueno, pues ese se subasta en agosto y esperemos también que se ocupe. Yo creo que cuando la gente vea ya el movimiento que hay y cuando vean que efectivamente este mercado merece la pena, pues conseguiremos completar todo el mercado 100%. Me imagino que también se buscará un poco que no coincidan los productos uno con otro para que haya un poco de diversidad y tampoco haya esa pelea interna, ¿no? Sí, lo justo, es decir, interesa que haya un poco de competencia, pero no demasiado. Tampoco la gente se puede sentir abrumada por demasiado esto. Entonces hemos trabajado un poquito para que hubiera 2 ofertas por cada tipo de negocio, 2 carnicerías, 2 pescaderías, intentábamos que fueran 2 fruterías. De momento, pues la subasta va a ser, por ejemplo, también opción para el que quiera poner una frutería, todavía está a tiempo. Ha sido un poquito, pues, poner dentro de la misma plaza competencia, que hasta el mismo comerciante agradece, ¿no? Que haya un poquito de ese tipo de, yo no diría pique, pero bueno, al menos que no, que estén un poquito también ellos incentivados para sacar el producto mejor que el otro. Eso yo creo que es bueno para el comprador, y ellos también quieren trabajar y competir, ¿no? Entonces yo creo que ahora caben productos distintos a los que ya están en venta y ya digo, pues puede ser una floristería, puede ser una bacaladería, puede ser una frutería, y así queda todo combinado de forma que la oferta pues esté también de todo tipo de producto. Y luego para ir terminando igual también en la oferta que nos queda en la parte de arriba, como un espacio libre para usarlo como exposiciones o mil cosas, ¿no? Sí, es una manera más de darle vida al mercado, ¿verdad? Pues aquí ya la Comisión de Cultura ya tiene ya unos contratos hechos pues para tipo pinturas, para cuestiones, pues los típicos exposiciones que se ponen habitualmente, que en eso estamos un poco cortos locales y esto se va a aprovechar. Tenemos un espacio enorme aquí para poder hacer una exposición como Dios manda, y luego también no solo va a ser para temas de cultura, sino también para temas de ofertas turísticas. Quién sabe un día también, y de hecho ya ha ocurrido que no teníamos sitio, y cuando se ha puesto la maqueta del polideportivo, de una obra nueva que se va a hacer también, se pondrá aquí para que la gente vea. Ya tenemos otro espacio más que desde luego va a ser bien aprovechado y encima va a favorecer a que la gente ande por aquí. Y una alternativa a la lluvia también. También, que aquí llueve bastante. Efectivamente, también. Zabaldu da beraz Eudal merkatu berritua. Lehengokoaren itxura antzekoa, goikaldea hutsa egongo da, beste erabilera batzuk emango zaizkio, baina behekaldean dagoenekoz lanean hasi dira dendari eta baserritarrak, eta orain herritarren esku dago bertaratu eta herriko bihotzeko gune honi bizia ematea. Hona hemen gaur goizean jasotako irudiak, baina animatu eta bertaratu zuzenean ikusteak merezi du pena.